Elgoibarko herri eskola! Gaur autismoaren aldeko eguna ospatuko dugu. Horretarako, hausnarketa egin ondoren, gizarte honek gaiendu behar dituen, superatu behar dituen, barrerak, oztopoak idatzi dizkiguzuen. Hasi gingo gara, beraz, banaka guztiak irakurtzen. Kontutan ez hartzea. Ezin espresatu. Komunikatzeko zailtasuna. Komunikatzea. Aurregintzea. Olatzen dua. Ezaketasuna. Ezin komunikatu. Beldura. Ez aparte lagatzea. Ez enbidia edukitzea. Gaizki ez begiratzea. Ez triste egotea. Bakarrik ez egotea. Ez laguntzea. Ardura. Baztertua. Autismoa daukatenek ezin dute egin edozer gauza. Ezberdina gara. Eta zer? Autismoa izateak ez du esan nahi ezin dudala ezer egin. Ez da gaixotasuna. Mundu berdinean gaude, beraz, eskubide berdinak ditugu. Harremanik eza. Eta oztopo eta barrera guzti hauek gaiendu ostean